Denboraren haizean iraganetik gatozen egaztia gara, eta etorkizunerantz goaz. Egan egiten irakatsi zigutelako bila ditzakegu bide berriak, baina ez dugu ahazten non hasi zen gure kantua, non hasi zen guztia. Ezagutzengoaz, maitatzen eta sufritzen, ikasten, korapilatzen, osatzen, egan egiten. Gure eraldaketa beti erekoan, arnaz eternal baten atxakara. Beti transmisioan, belaunaldiz belaunaldi, baina beti itzuliko gara, bizitza eman zigun hartara.